Badakizu nor naizen? Galdetu zidan emakume batek eskuekin masaietatik heltzen zidala. Herriko jatetxe batean geunden eta ni komunera nindoan. Aurtengo udaberrian 2008 urtean. Barra paretik igaro nintzenean heldu zidan emakumeak. Urtsuak zituen begiak, bizi-biziak. Ni naiz Antigua Piperra, ni naiz Mielen Andrea, kontatu zidan zure amak nirekin egon nahi duzula libururako kontuak biltzeko. Zuen aita eta nire gizona, rokailera joaten lehenetakoak izan ziren. Nahi duzunean etorri etxera eta egingo dugu berba. Eskuetatik heltzen zidan oraindik. Antigua zuen izena, gure amak bezala. Ni naiz Mielen Andrea esan, eta joan egin zen. Ni naiz Mielen Andrea, birritan. Unkitu egin ninduen, zeinen harro esaten zuen emakume alargun hark noren emaztea izan zen. Naiz eta urte asko igaro senarra hil zenetik, bera, harrotasunez aipatzen zuen. Artean bere emaztea zen. Miel Gaiastegi, toki argia barkukoko makinaria izan zen luzaroan. Gure aita, lemazaina zenez, behin baino gehiagotan aholkua eskatzen zion Mieli. Zein bide hartuko zuten, non botako zuten sarea, lemazainaren eta makinariaren arteko harremana estua izaten da ontzietan. Hala behar du izan, garai batean arotsak izaten ziren ontzietan. Hori, belauntziak zeuden sasoian. Arotsak beharrezkoak ziren tostartean. Matxurarik bazen, mazta bihurtzen bazen, arotzik egon ezean barkuarenak egin zuen. Horregaitik, egoten ziren 3-4 arots belantzietan.